Lehenik eta behin hurbiltasuna. Hurbildu ginen eta berehala konturatu ginen zeo zer egin behar genuela. Nik esango nuke baita ere herri administrazioek alde batetik eta gizarte eragilek beste alde batetik babesa, elkarri babesa ematen diogunean gizartearen implikazioa handiagoa dela. Gizarte implikazioa sortzen dugula. Azken finean gizarteak nahi du elkarlana hori ikustea. Hauxe izan da geure apustua Euskaraldia itzeko eta nik uste dut alde horretatik lortu dugula Euskaraldiaren presentzia importantea izatea gure hirian. Gizarte mugimendu moduan beti muga batzuk izan ditugulako esparru batzuetara heltzeko, erakundeek errazagoak dituztenak eta erakundeek ere muga batzuk egiten dituzte beste espazio batzutara heltzeko eta zehatzeko. Baina oro har esango nuke sortzen hasi dela kultura bat elkarlanekoa eta emaitzak begibistakoak direla. Euskaraldiak eman dituen emaitza batzuk ezinezkoak lirateke elkarlaneko proposamenik gabe. Orduan Bilbon abiatzen ginen bi egoeratatik esango nuke. Batetik euskalgintza desegituratu samar batetatik eta batera lan egiteko aspalditik fororik ez zeukan euskalgintza batetatik. Eta gero bestetik euskalgintzaren eta udalaren arteko oso harreman gutxi egon da urtetan, eta orduan ez da egon elkarlanean lan egiteko ohitura bat. Orduan egoera abiapuntukoa zerotik oso urruilekoa zen. Hala ere, esango nuke lehenengo urte honetan, egin dugun honetan, batera lan egiten hasteko urtea izan dela. Elkar ezagutzekoa, konfidantzak irabazten joatekoa, elkarrekin gauzak egin daitezkela ikustekoa. Azpimarratuko nuke gizartearen parte hartzea, jendearen parte hartzea. 17.108 pertsona parte hartu dute Euskaraldian eta nik uste dut hori arrakastatsua izan dela. Horrexegatik jendearen partizipazioa neutzako izan dela azpimarratzekoa. Lortu genuen guztion akordioa Euskaraldia Bilbon garatzeko. Partidu guztiek lortu genuen akordio hori eta era horretan nik esango nuke errezagoa izan dela proiektua aurrera eroatea. Finantzazioaren arloan oso urratz potentea egin da aurten. Asko erraztu du horrek, eta egon diren emaitzak parte batean izan dira eduki ahal izan dugulako azpiegitura bat, bestela ezinezkoa izango litzateke. Lortu dugula behingoz, euskalgintzatik egindako egitasmo eta ekimen batean Bilbon muga batzuk apurtzea. Heltzea espazio batzuetara lehenago heldu ez garena, edo oso ekimen konkretu eta gutxitan heltzen garena. Nik oso argi daukatera berean hori elkarlan baten ondorioa izan dela. Eta lortu dugula baduela 2 urte batzuek bisualizatzen ez genuen zerbait. Orduan, espazioak esaterakoan, personetaz harinaz, auzoetaz harinaz, eta zer esanik ez, enpresataz harinaz, eta elkarte konkretuetaz harinaz, eta olakoetaz harinaz. Konfiantza sortzea, ez da? Azkenean, bakoitzak badugu gure esparrua, alde batetik herri administrazioak eta beste alde batetik gizarte eragileak, baina nik uste dut kontutan hartu behar dugula komplementarioak garela. Eta lankidetza hori egin behar dugula. Bakoitzak bere esparrua bakarrik geratzen bada, konturatzea horregaz ez dela nahikoa. Eta horrezegatik konturatu elkar babesa behar dugula. Eta horrezetarako konfidantza behar dugu, konfidantza sortzea, eta nik esango nuke daukagun esperientziagaz konfidantza hori sortzea nik uste dut erreza izango dela. Bakoitzak bere motxilak ditu, bere funtzionatzeko moduak ditu, bakoitzak dituela bere betebeharrak, bere beharrak, eta hori eronen hartu behar dizkiogula elkarri, eta baita ere bere ezaugarriak. Eta lehenengo da elkar ezagutzea, nola funtzionatzen duen etxe bakoitzak, guk desente ezagutu dugu aurten adibidez, udalaren barneko
funtzionamendua nolakoa dan, pentsatzen dut beraiek ikusi dutela nola funtzionatzen dugun guztiz ados nago, konfiantza hori erein egin behar da, hori da oinarrizko ideia, eta iruditzen zait hasi garela horretan, eta alde horretatik orduan pozik egoteko modukoa da. Eta nik esango nuke herri eragileek paper handia jokatu dutela honetan, ez? Eta horretan nik uste dut erakundeok laguntza emoteko gaitasun hori adierazi dugula, ez? Eta ikusi dugu euskarak egon behar duela kalean, ez? Eta kalean egon ahal izateko beti herri eragileen bidez osatu behar dela, ez? Erakundeok elementu asko ditugula aportatzekoa direnak, ez? Batetik diru laguntzak esan ditezke, baina arlo teknikoan ere aportatzen dugu, ez? Olako fase batean izango nuke esparru horretan erakoordinatuan jokatu behar dugula, ez? Eta identifikatu behar direla gizartean, edo momentu horretan, ez? Herriak zer behar duen edo zertan dan zera, ez? Zabaldu edo zabal daiteken bidea, ez? Eta hortik jo. Zentzu horretan ikusten dut batera jo edo egin beharko dugula, ez? Ados nago, uste dut, ia gauza guztia bezala, nik uste herrigintzatik atea behar direla, baino koordinazioa instituzioekin ezinbestekoa da, azkenean ate asko zabaldu ditzaketelako, ez? Koordinazio hori eta eskutik bagoaz danak, gauzak asko zer errazago egiten dira, eta kasu honetan nabaritu izan da, ez? Aurrera jo dugu danok elkarrekin. Egia esan lehen urte izan da, guretzako Euskaraldia, eta apur bat inongo helbururik gabe, ez? Sortu genuen, ea zer gertatzen zen, bagenuen beste esperientzia bat zuian, bai eginda zena, inongo baliabiderik gabeko egitasmo bat, baietz 42 aurreko urtean, eta egia esan, nahiko esperientzia positiboa aurrera atera dugula esan daiteke, ez? Batez ere lanketa horretan, ez? Ez soilik Euskaraldiak iraunduen egun horietan, baizik eta aurre lanketa horretan, ez? Gentozen egoera konkretu batetik, ez? Eta zen Euskara normalizazioan gehien bat aritzen zirela erakundeak, ez? Eta beti identifikatzen zen erakundeek egin behar zutela dandana. Erakundeek ezin dute zer egin herrigintzako kontua ez bada, ez? Eta herria da euskalduntze kontu horretan eta oinarria dena, ez? Ikuspuntu horretatik izango nuke konfiantzazko gune horiek sortzen direnean gero aparteko proiektuak ere sor daitezkela, ez? Ikusten da konfiantzazko klima batean haratago heldu zarela eta hain zailak diren esparru horretan ere landu alduzula. Bai, netzako konfiantza hitza ezinbestekoa da, ez, holakoetan. Noski, anistasunez ari gara, pertsona ezberdinetaz, pentsara ezberdinetaz, orduan negoziak eta lan hori ezinbestekoa da ere, ez? Baina, familia guztietan gertatzen den bezala, ez? Igual ezinezkoa da hasieratik, zuk diozuna, ez? Kirolean edo enpresetan gehiegi eragitea, baina ni ziur nago pausu errezagoak badaudela egiteke eta nik uste dut horiek direla finkatu behar direnak, ez? Eta gainditu izan ditugu gure arazoak aurrera jotzeko eta niretzako oso gauza positiboa izan da, ez? Eta ze betetze nahiko polita, kostatu zaigun lanarekin, ez? Nik esango nuke ondo dagoela epealdi konkretu batean edo indartsu aritzea eta izun zen ere buru belarri aritzea, ez, horretan. Baina haratago, Juanes, nik esango nuke euskaldunak edo euskaldunak diren horiek urtean zehar identifikaturik izatea ezinbestekoa dela, ez? Eta adibideak egon daitezke, baina ziurenik identifikatze lan hori oso ondo etorriko zaigula gehien bat egoera soziolinguistiko konkretu batean bizi garen hori, ez? Eta herri sasi euskaldunak edo euskalduntze edo euskaldunak izateko prozesu horretan gauden hori, ez? Nola indartu hori, nola landu hori, hor dago erronka, benetako erronka. Nire kasuan asko jotzen dut, ez dakite, alde emozionalera, ez? Euskaldunok, zenbat arazo topatzen ditugun askotan eta askotan guk jartzen ditugunak, guk jartzen dugu gure motxila, gure sama,
Eta netzako asko balio izan du harreman zuzen horietan irabazteko. Ez dakit euskaldun gehiago lortu ditugun gure herrietan, euskaraldiaren arira, baina bai uste dut konbentzituagoak gaudela, eta lasaiago bizi garela horretan, ja estres linguistiko hori nolabait gainditzen ari gara, eta nik uste dut horretan jarraitu behar dugula. Espazio horiek indartzen, oraindik asko eta asko ahulduta egon daitezke, indartzen eta geroz eta zabalagoak egiten, eta purka-purka lortuko dugu, gure mundu hori zabaltzea, gure mundu hori ez da bakarrik zuk diozun bezala euskalduno mundua, baizik eta erdaldun euskaltzale askorena bada ere, eta eskertzen dutenak ere, guk aukera ematea ere euskarazko mundu horretan haiek parte izateko, Bueno, yo creo, y personalmente como alcaldesa, que la colaboración que hemos tenido con lo de Euskal Herria, pues pienso que ha sido muy positivo, porque en un principio era casi impensable que desde el Ayuntamiento de Viana, como institución, se pudiese colaborar con un tema de normalización y uso del euskera. Yo creo que es el inicio de una colaboración, que esperemos que en la próxima campaña vayamos un poquito a más, pero que desde luego a mí me ha sorprendido. Ni ere oso harrituta gelditu naiz, udaletxeak asko lagundu gaitu eta oso talde lan ona osatu dugu denon artean eta aurrera atera izan dugu guzti hau, elkarlanik gabe ezin izango genuke atera. Si nos ha sorprendido a las dos partes, pues algo de bueno ha tenido. La ventaja de estar en un sitio pequeño es que todos nos conocemos, que somos todos muy accesibles, entonces sabes lo que puedes esperar de cada uno, lo que te va a plantear, si lo que te dice es positivo, negativo, si lo va a cumplir, si no. Guzterotik hasi ginen, eta bai, oso erreza izan da jendearen gana iristea, udaletxea ere bertan egon da, asanblada guzti horietan, eta horrek ere elkarlana erraztu du, eta hortik emaitza. 130 bat gutxi gora bera partaide egon dira, badaude gehiago euskaldunak direnak, baina guretzat gu 100era iristearekin konformatzen ginen, eta oso positiboa izan da egon den emaitza hori. Parte hartzean igarri dela, batzuk bai agian apoiatu dutela, baina gero ez dutela parte hartu, baina informazioa ere eskatu digute, interesa jarri dute, eta pozik gelditu gara. Eta nik uste herriak ere ondo hartu duela. Pero sé que hay muchos más, evidentemente, sí. Igual que sabéis vosotros, eso es así, ¿no? Hombre, todos sabemos, y tú la primera, ¿no?, que en Viana cuesta. Sí. Cuesta mucho identificarse como oyente o como hablante, y el oírlo por la calle, pues todavía más. Yo creo que un pequeño empujoncito, pues nunca viene mal, ¿no? La acogida en general de la ciudadanía, de todos los vecinos, ha sido buena, y eso es lo importante, que lo vean como algo normal, sin contratiempos, sin sobresaltos, y que se vaya normalizando el uso voluntario del euskera y punto, y ya está. Sí que ha habido un pequeño sector de una opción política determinada que al ayuntamiento, al equipo de gobierno como tal, pues le increpó por apoyar esta campaña, pero bueno, eso es el pan nuestro de cada día. Iraletik ere berdin, sorpresa ona hartu dugu, ez genuelako hainbeste revuelorik espero honekin. Lehen esan duguna, hainbeste partaide egotea eta herrian egon den naturaltasun hori eta normaltasun hori ez duguna aspaldian izan. Hombre, lo que está claro que para el ayuntamiento es beneficioso ir de la mano de ellos, no, sino para la ciudadanía en general. Estás haciendo algo que la misma ciudadanía te está demandando, con lo cual ya no impones tú nada ni marcas tú tu criterio, sino es el propio criterio del ciudadano y del vecino, con lo cual el nivel de aceptación de la ciudadanía puede ser mayor que si es algo que sale única y exclusivamente desde el ayuntamiento. Bai, gure aldetik ere erresa izan da elkarlana, beti proposamen guztien aurrean udaletxearen baietza jaso dugu, eta
horrek ere uztartzen du beste elkarlan batzutarako aukera eta hortik ere ateratzen dugu valorazio positiboa. Confío como alcaldesa que el equipo de gobierno de la siguiente legislatura, sea cual sea, siga por esta misma vía, por esta senda y se incremente. Sí que es cierto que bueno, este tipo de campañas para mí personalmente me parecen un poco escasas. Es algo muy puntual que se hace y el resto del año, ¿no? Y eso por parte vuestra y evidentemente por parte nuestra también. Intentamos hacerlo, bueno, pues con las actividades en el centro joven, en euskera, pero bueno, Viana es Viana y nos costará. Lan gehiago egin behar da eta beste alde batetik jendearen partaidetza ere bultzatu behar da. Jende askok oraindik beldur hori edo dauka eta askatzea kostatzen zaio eta agian horrek Jolandak esan duen bezala urtean zehar jorratu behar dira gauza batzuk eta hori landu gero Euskaraldian ere jende animatzeko eta parte hartzeko eta hau normalizatzeko ahalik eta azkarren.